lau bizia izango naiz. Iruditzen zaidalako herrian euskaraz berbaitea garrantzitsua da, eta ni euskaldun berria naiz, New Yorkarra izan da, polita izango litzatekela euskaraz hitz egitea egun osoan. Ni belarriprest izango naiz, ikasten ari naiz, euskara ikasten ari naiz, eta, importanteena uste dut ohitura hartzea dela. Orduen horregaitik, hartzeko ohitura bai entzuteko, bai hitz egiteko, hau da modu bat.